Venga, Oyer, landa tu tomatía. A ver, no leites un. Venga, beste pixka, zulua. En gello. Zulua, oso ondo, oso ondo. Hala. Ya. Bai, bain. Oso ondo. Primeran, jarri zutik eta lurra bota alde menien. Eskuakin, eskuakin. Eskuatekin zutik jarri eta beste egin lurra bota bueltan. Oso ondo, oso ondo. Oso ondo. Ya? Primeran, a ver, Oyer, zemuz? Ondo? Bai? Oso ondo.